nagusietako bat herritarren ongizatea zaintzea da, eta Pasaiako udalak zerbitzu publikoaren aldetik herritarron bizi kalitatea zaindu nahi du zalantzarik gabe. Hori horrela, eta hiri hondakinei lotzen bagaitzaizkio, Pasaiako udalak urtea daramatza gure hiri hondakinak bildu eta sasieta, urteta edo lapatzeko zabortegietara jaurtitu. Eta ondorioz, gure hondakinek eragiten dituzten kalteak gure bizilagunek pairatzen dituzten. Eta hori ez da zuzena. Zuzena ez den bezala biziklatzeko saio guztiak baztertu eta gure hondakinak erraustera bidaltzeko asmoa arazo bati arazo handiago batekin erantzutea arriskutsua izateaz gain antzua baita. Pasaitarron arazo basua hondakinekin. Urteak daramatzagu edukionontzien sistemarekin biziklatzeko. Urteak egin baitugu ere, sistema haitu dago. Gure biziklatzen maila ez da uneko 30 iristen. Uneko 80 biziklatzen denok biziklatzen dugula esaten dugu, baina datuak gordinak dira. Hondakinen uneko 70 baino gehiago zabortegietara botatzen ari gara. Ez dugu organiko gramo bakar bat ere biltzen modu bereiztuan. Eta errealitatea are gordinagoa da. Gaur egun, zapera, beira, ontziak eta organikoa botatzen ari gara. Balio handia duten eta lehen gai diren hondakinak zabor kutsatzaile bihurtzen ari gara. Eta hori onartezina da. Arazoa dugu bai, baina konponbidea ere badakagu. Guk Gipuzkoa garbian nahi dugu. Pasaiako airea, mendiak eta errekak garbian nahi dugu. Horregatik eta Pasaian gauzak ongi egiten dakigulako, arazoari muinetik helduko diogu. Pasaitarrok hondakinen murrizketari, berrerabiltzeari eta biziklatzeari egoki diogu. Pasaian gauzak ongi egiten ditugulako, zero zabor politikarantz abiatuko gara. Honeinekoa kontutan, udalbatzak akordio hauek onartzen ditu. Pasaiak udalak, ahalik eta hondakin gutxien sortzeko azterketa abiatuko du San Marko mankomunitatearekin. Pasaiak udalak mankomunitatearekin batera adostuko du konpostatze kanpaina zabala egitea eteko familien artean. Pasaiak udalak, ahalik eta gehien birtziklatze aldera, egungoak baino emaitza hobeak lortzen dituen hiri-hondakinen bilketa sistemaren alde egiteko konpromiso hartzen du. Bilketa osasungarri, jasangarri eta bideragarriaren alde alegia. Hondakinen kudeaketa sistema hori lortzeko helburuarekin, Pasaiako udalak beharrezko neurriak hartuko ditu, egungo birtziklatze mailak handitzeko gutxienez 190 heltzearen. Gutxieneko birziklatze helburu horretara iriz aldera eta gure herrian ezarriko den hondakin bilketako eredua erabaki aurretik, udalbatzak udal gobernuari eskatzen dio herritarrek parte hartzeko prozesua abian jar dezan. Prozesuak 3 aldi izango ditu. Hondakinen kudeaketaren berri emateko prozesu horretan informazio egiazkoa, gardena eta osoa eman behar da, hondakinen tratamenduari buruz eta hondakinen bilketari buruz. Halaber, errausketak osasunari eta ingurumenari eragiten dizkien kaltei buruz. Herritarrek parte hartzeko prozesua herritarrekin batera bilketa sistema berri ezartzeko eta abian jartzeko zetasunak adostearren, herritarrei baliabideak emango zaizkie, beren iritzia eman dezaten beti ere 3 premisa kontutan hartuta. Hondakinak birziklatzea eta bereiztea herritar guztion bete beharra izango da. Hautatzen den sistema edozein dela ere. Hautatzen den sistemarekin gutxienez hondakinen uneko 80 birziklatzea lortuko da, abian jarri eta 6 hilabeteren burua. Sistema ezartu ondoren, aldean behin, horren funtzionamendua ikuskatuko da, birziklatzeko helburua lortzen ari den egiaztatzearen. Eta horretarako beharrezko hobekuntzak aldaketak eta berrikusteak egingo dira. Udalak hondakinen bilketa eredu berri bat jarriko du abian. Pasaiako udalbatzak konpromiso erritmoa hartzen du, parte hartzeko prozesuaren ondorioak bere gain eta herritarren borondatea errespetatzeko. Udalak etengabeko urratsak egingo ditu Pasaia zero zabor lurraldeak bihurtzeko bidea. Hau guztia burutzeko, San Markoko mankomunitatearekin lan batzorde bat osatzeko eskaera egingo du. Pasaiako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio, bilgarriei buruzko lege bat landu dezan, hondakinak jatorrian murriztu daitezen eta bilgarriak